Bueno, ni Oier naiz, pilotan ibiltzen naiz 6 urte nituenetik, Espainiako txapelketan ibili naiz aurrelari bezala, eta parejatan atera gara txapeldun eta buruz burukoan azpitxapeldun. Txikitatik pilotan ibiltzen naiz, txikitatik igual astean 4 egun honea etortzen, ni banekien nengoela hor hautagaien parte nintzela eta ez dut pentsatzen irabaztea. Zaitak esan zidan kotxean eta esan nuen oso ondo. Nibela igual igo dela pixko bat, zenbait txapelketa eta zenbait sari irabazi ditut. Urte asko dara matela pelotan eta kirola asko gustatzen zaidala.